Bazkaltzeko ordua gertu dugula eta sukaldaritza tailer bati buruz hitz egingo dizuegu, baina tailer honek oso gai berezi bat du, zeinu hizkuntza. Bisubi eta Gregorio Ibarra elkarteek ikastaroa antolatu dute gazte gorrei hainbat errezeta erakusteko. Bertan egon gara sukaldaritza tailer honen prozesua eta emaitza ikusteko. Amantala jantzi, eskuak garbitu eta kozinatzera. Sukaldaritza tailer berezia antolatu dute Bisubi Fundazioak eta Gregorio Ibarra elkarteak Bilbon. Entzumen urritasuna duten gazteek parte hartu dute, bitartekarien laguntzaz. Menua bertako produktuekin egindakoa. Perretxiko krema, antxoa batzuk, gero joskue gizaute eta azkenerako flan bat. Oso menu erraz bat, baina zentzu bategaz eta gero batez be eurek etzien gure badaben egunen baten ikasineko zeuzerein, eiteko aukeri izeti, ezta? Patatak zuritu, perretxikoak moztu eta beste osagai garrantzitsu bat, zeinu hizkuntza, sukaldari eta gazteen artean komunikazioa errazteko. Jentzipat Bilbotarra ilusio handiarekin ari da tailerrean parte hartzen. Gisatua prestatzen ibili da. Está pelando las patatas, y aquí los tomates. Baina postreak nahiago ditu. Cosas con chocolate, por ejemplo, trufas. Etorkizunean lapiko artean ikusten du bere burua. En la cocina le encantaría trabajar de cocinera. Iraia 37 urteko barakaldarrak antxoak garbitu behar izan ditu. Es la primera vez. Bere kasuan, sukaldean baino, eszenatokietan egotea nahiago du. Sí, bailar, danzar, hip hop y comercial. Y estoy yendo a competiciones de baile. 4 orduz kozinatu ostean, heldu da tailerreko momenturik onena, prestatutakoa dastatzea. Gazteen senideak ere etorri dira afaltzera, denok elkarrekin. Antolatzaileentzat beharrezkoa da gizartean pertsona gorren errealitateei ikusgarritasuna ematea. Porque no se puede incluir lo que no se conoce y no se puede empatizar con lo que no se conoce. Entonces nos parece fundamental que en ese acompañamiento que hacemos a estas personas pues nos acompañe toda la sociedad. Zu txikian ere, inklusioa lantzen jarraitzeko.